Kaixo, Garazi naiz eta gaur erakutsiko dizuet labaza kafea egiten bi eratara. Bata da diruakin eta bestea da egiteko etxean doanikan. Eta 3 aste hauetan aparituko dut kasula. Hori eta kasulan eman badezute bihaltzea, egin badezutena da behian jarri badezute ze sabore gustatzen zuen eta saboreak dira esnea, kafea, konsome, manzanilla edo kamamilla. Eta gero azukrea ere bi motatako daude. Daude txuria eta morenoa. Morenoa da berria. Eta eramango dizuet kit oso bat. Kitean sartzen da edalontzia, palilloa, zuei gustatzen zaizuen sabore kasula eta azukrea. Eta sabore gustatzen azukre, txuria edo morenoa. En estas 3 semanas lo que vamos a hacer es que vamos a enviar os voy a enviar cápsulas de vuestro sabor preferido, que es café, leche, camamilla, manzanilla y consomé. Para eso me tenéis que escribir abajo cuál es vuestro sabor favorito y luego también me tenéis que poner qué azúcar poner, azúcar moreno o blanco, que moreno es nuevo. Y os voy a enviar un kit que viene el vaso, el palillo, el azúcar que queréis y la cápsula que os guste. Ikusi duzuten bezala, daukat eskua bendakin, getatzena da asteburu honetan erori egin nintzen, begiztelatu nintzen, hori da intzulako eta esgintze bat egin den. Horregatik daukat bendatuta. Gaur ez dakagu Biblia erara irakurtzeko. Gaur emango dugu historio klasea. Kafea asko dakizuten bezala, kolonek ekarri zuen Ameriketatik 1510 urtean, batera. Lehenengo kafeteria Vienan zabaldu zuten. Baina, lehenago, urte batzuk lehenago, Zingaratzerrako unibertsitatean iritsi zuten. Lehenengo metodoak ordainduta. Lehenengo egingo dut kamamilla. Sartuko dugu dirua. 60 zentimo. Hartuko dugu hau, basoa, daude bi azukre txuria eta azukre morenoa. Baina, azukre txuria botako dugu, eta botako dugu azukrea. Hori da zuen egitea azukrea. Azukre gehiagoan egon ez botatzen dizute, eta gutxoan egon ez bota, ere botatzen dizute gutxoa. Nik uste ez, handeikoa dela. Dugu hau, palitoa, txotxa, palitoa, hemen, eta hemen barruan jarriko dugu, hemen azpian, kafetera azpian, eta erikiko dugu hau. Kapsulak etatzen dira binaka. Zuen etxera ere bai, binaka ere iritsiko dira. Que bide edalontzi, bi palito eta gero. Eta hemen sartuko dugu. Hau itxiko dugu. Eta hasi da martxan. Eta goraino betetzen denean, eman behar da stop. Jabadikoa, gora, betetzen pixkanaka. Pixka bat gehiago. Separados, listos, ya. Eta kontuz, removiendo. Ikusten goraino eta utziko dugu pixka bat hozten. Porque si no nos quemamos.
zer eguna da, esnea bota. Mira, hori beltza dira. Eta ingo deguna da, hemen zulo bat. Dena bota bat da, ikusten duzuten bezala. Eta orain ura botako diogu. Botako ura. Eta goraino botatzen diogu. Eta orain mikondasera sartuko dugu minutu bat. Baina hemen duzute egotea beroago, minutu gehiago egon behar du mikondasen. Bueno, lehenengo kafea. Cappuccinoa. Barkatu. Dena bota behar zaio. Ez joteko kanpora. Osatzen mazezu oso gozoa, botako diogu azukre morenoa. Azukre morenoa askoz hobea da txuria baino. Hori esaten dute bintzat. Toakin, edo txotxakin, badena da nazi, eta hemen gainean dagoen guztia, behar du desaparecer. Ja bukatu denean, kafea hartzen eta kamamila hartzen, hori jeisteko zumba egin beharra dago. Baina erakutsi dizuet bi metodoetara egiten. Bueno, badakizute, jarri duzute labaza kit zuen etxera iristea, jarri duzute beran ze sabore nahi zuten, konsome, kafe, manzanilla kamomilloa edo esnea. Eta badakizute kasula datozte binaka. Orduan, kitean sartzen dira bi edalontzi, dena hartu ez izatea, bi edalontzi, bi palito, zuek gustatzen zaituzten azukrean. Eman duzute bi azukreak, izan daiteke bat txuria eta bestia morenoa, edo bi txuri edo bi moreno. Eta zuek gustatzen zaituzten saborea. Bueno, si queréis hacer este café en casa, pues me tenéis que poner cuál es vuestro sabor favorito y qué azúcar os gusta. Y mis sabores son leche, consomé, manzanilla o camamilla y café. Y en las cápsulas vienen dos, como hemos visto antes, vienen dos. Entonces en el kit serán dos vasos, dos palitos, las dos cápsulas y luego también azúcar. Si queréis un azúcar blanco y otro moreno, o dos blancos o dos morenos, también puede ser. Bukatu dugu eta, horrengo astean etorriko dela beste bideo batekin. Ordura arte, ondo izan eta ikusiko gara.
Adiós.